Eta kalenturea zen, no segoten zan, ze gaixogaz edo izeten zan kalenture? Ez da, anginak du bai. Garrotilue izan dut, anginak. Garrotilue? Bai, anginak. Eta zer izeten zan hori? Kukurrustule, txakurrustule bai, kukurrustule bai. Ikio bera plantazan, ikio temonu plantazan. Eta gargara egin hemen painelu eta alkola eta zer batzu gine, enplasto bat dein, epintozko guri bet. Amakatola, ezer esetzen duen eta ezer esetzen zane, paparrien be, zertu, bainuek, gure berotu tepini, da brinegeria da zeraz, eta kalenturi egitzeko hanketan brinegeri trapuataz batute epinte. Bai, binarreagaz, hanketan. Hanketan epinte. Eta zer igurdi edo euki bakarrik batu? Batut ditzi. Batute. Buruko da nirutzi buruko baite. Kalenturi hartzeko, esan bizitzeko, bero brinde. Nizte zelan ezin ikero dut. Bai. Orduan jakin bez, ez da, zenbeteko kalenturea dauen? Kalenturea, klaro. Termoto, bai, euko, batzabatzeko termoto, abaratzak eruko nigur, baina... Bai. Gan baser ez dut da, ez. Eta esan dozu holan, garrotile honentzako eta horroko kurruko estule eta horreri, enplasto moduko bat egiten eutzule, eta zega zeite ban enplasto egin? Bedar batzuk, ez da izilan esan dutzen, bedar batzuk topeta bezan. Da ezin bedar egin ezertu, hori jotan da, pasate bine, hemen egin zan, samane bine. Bai.